Akordio ezak eragin du egoera. Hego Euskal Herriko 325.000 langile inguru atzotik lan hitzarmenik gabe geratu dira, eta Espainiako itun kolektiboen edo langileen estatutuaren menpe. Orotara, 200 lan itun inguru bertan behera geratu dira. Espainiako gobernuak orain urtebete onartutako lan erreformak dio ultraaktibitateak urtebeteko muga izan behar duela gehienez. Horren arabera, iazko uztailaren 7 geroztik berritu gabe dauden hitzarmen guztiek ez dute baliorik atzo gauerditik aurrera. Lan erreformaren arabera, enpresa akordioek dute lehentasuna, eta baleude, estatuko itun kolektiboak ondoren. Ez baleude, langileen estatutua geratuko litzateke azken babes gisa. Gutxieneko soldata, 655 euro ingurukoa da hilero. Euskadiko lan harremanen kontseiluak emandako datuen arabera, maiatza amaieran, berritu gabeko 526 lan hitzarmen zeuden Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Horietatik, 214 ziren enpresetakoak eta 112 sektorekoak. Esaterako, metalgintzaren sektorean ez dute lan ituna berritu Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Orain arteko itunean, 18.000 euroan zuten sektoreko gutxieneko soldata, eta 9.000 eurokoa izango da orain.